zen, Bai, egia esan, pasaren urtetik ez da pertsona bere izan. Ni kezkatuta nago. Kuadria berriak. Azken urtetik ona oso ametxarraroak izaten ari da. Ez dakite. Ekizuen nonan puntatu behar garen kuadrilletarako. Hauza bat! Nonan puntatu behar gara estatiko jaietarako. Nonan puntatu behar gara kuadrilla bezala. Nonan egin behar da kuadrilla bezala apuntatzeko. Apuntatzeko? Non dago, ane? Bai, egia esan... Baja hartu zuenetik oso erabaki arraroak hartzen ari da. Apur bat... Egingo dut. Noa deustura. Nik ez dut ezer esan nahi, baina goizetan topatzen dut beti kabian. Parkour! Parkour! I'm right behind you, Andy! Come on! Yeah! Parkour!